argindarraren emendatzea urte berri honekin batera, autobideetako ordainlekuen igoera 4%, tren bileteen emendatzea 5%koa izanen da, gutxieneko soldatak inflazioarekin igoera automatikoa izanen dute, eta kondoiak urririk 25 urte artekoentzat besteak beste berritasunen artean. Arratsaldeon ikusentzuleok, 2 asteko bakantzen ostetik itzuli gara, Ipar Euskal Herriko albisteen berri emateko hemen iparraldaren orenean, azken asteetako albiste nagusien errepasoa ere eginen dugu jarraian, tartean etxe bizitzaren krisiarekin lotutako mobilizazioak izan ere 2023 honetan gai nagusienetakoa izanen dela aurreikusten da etxe bizitzaren gaia. Asteragoaz! Kantuz hasi dute askok urte berria, 2022ari adio esan eta 2023ari ongi etorria egiteko lagun artean. Kantuz hartu genituen ere bakantzak Euskal Herriko bertso txapelketaren finalarekin, eta bertan Amets Arzaiu sendaiarra izan genuen azpitxapeldun Maialen Lujanbioren atzetik. Zure begi tarte beltza. Bakegilek ere kantuz eskatu dute Donibane Loitzunen eta beste hainbat herritan nunbait mugitzen hasiko ziren. Fase berri baten hasiera, itzulerarena. Preso eta ieslariak beren etxera itzul daitezen. Itzuleraren etapa da. Baionan kurdoek berriz, exprimer notre colère. Kantuz beharrean oiuz beren haserrea adierazi dute Parisen Gabon bezperan 3 pertsona hil zituen gizonezkoaren aurrean. Il y a des complices avec cette personne-là. Ekintza usalatu eta sistemaren laguntza gabe ezinezkoa zela azpimarratuz. Eta ostia kolektiboak berriz oiuetatik ekintzetara pasako dela ohartarazi du. Obrak hasten baditu, maketarekin eginen dugula obrak hasiko direarik. Kanboko Marienia laborantza lurretan eraikitzen hasten badira, Buik eraikuntza enpresaren Angeluko bulegoan ekintza hau eginda. Aio, ongi zirezte! Argia eta esperantza aldiz Mari Domingi eta Olentzerok ekarri zuten Baionako karriketara. Ekartzen du argia, ekartzen du eskora, olako hiri batetan ez baita gauza tipia eskoraren ekartzea. Jendez mukuru bete ziren karrika berberak zeruan izarrez jantzi zituzten argitxoak ikusteko. Bizar lapurtarrek ere gero arte esan digute opor hauetan, baina ez adiorik, pausa luzea baizik, hainbat plaza entzulez bete ostean. Ustu berriz poltsikoak gustuko dira gaurtik, trenen prezioa, argindarraren plafoia eta autobiden ordainsaria igoko bai da, eta 10 zentimoko laguntza galdu dugu erregaietan. Urtarrilaren bataz geroztik preserbatiboak urririk aurki daitezke farmazietan 18 eta 25 urte bitarteko gazteentzat. 2018 urtetik medikuak edo emagin batek errezeta eginez gero preserbatiboak urririk eskuratzen alzituzten gazteek. Orain ordea errezetarik ez dute beharko. Batu zuten orain dela 2 urte, errezeta batekin, medikuaren edo emaginen errezeta batekin, denek erosten altzutera doainik edo segure soziala reembolsatzen zuen kondoiak. Orduan errezeta batekin, etortzen altzinen gure txartelakin, hemen erostera farmazia. Hala ere, errezetarekin gutxi izan dira orain arte farmazietara hurbildu diren gazteak, batez ere informazio faltagatik. Hori da arazoa. Azkenen, gehienez, neskak adibidez joten balin baziren ginekologora dorrela, bai lortzen zutela errezeta bat. Eta gehienez, faltazen ere bai informazioa denek etzakiten bazela posibilitate hori. Orduan, bai izan ditugu errezetak, baina ez da izan aldaketa oso handia. Botikariaren ustez urrats bat da plantan emandako neurria. Gauza oso on bat da zentada prebentzioa. Azken 2 urte horietan, sexu transmisiozko gaixotasunak handitu dire.
eta edo diruaren araberaz edo zure familiari ez duzulako galdetu nahi zertarako erabilko duzun dirua eta kondoek erosteko horrela, azkenen gazteak gero eta gehiago uzten zuten, eta aldi bat ez da deus pasatzen eta ez dakitzeta. Botikariak gogoratu du orain arte adingabek biharamuneko pilula eskuratzeko aukera zutela urririk farmazietan. Badagola posibitatea erostera farmazitan biharamunezko pildora. Baina hori da beranduegia. Orduan, gaur egun da urrats handi bat prebentzioa bezala erostea kondoiak farmazi batean. Karrikan gazteek postasunez hartu dute Emmanuel Macronek iragarritako neurria. Gazte honek dio albiste ona dela geroz eta gazte gehiago prekaritatean daudelako. Donc ouais, pour la plupart des gens, ça va être une bonne chose. Moi, je trouve ça bien parce qu'il y en a que ça peut éviter beaucoup de choses. Ongi iruditzen zait batez ere dirua behar duten pertsonei begira. Gainera horri esker abortuak ere saiesten ahalko dira. Qui sont peut-être évités grâce à ça, du coup, et je trouve que c'est une bonne mise en place, moi. Ouais, c'est bien. Ongi da urririk izango delako. C'est gratuit, c'est cool. Urrats bat iduritzen bazaie ere beste urrats batzuen zai daude. C'est bien, déjà. Ongi da, baina konpresak noiz lortzen alko ditugu urririk. Gazte honek ere konpresak eta tanpoiak urririk izatea eskatzen dio Macroni. Jakin behar da ere berriki onartutako sekuritate sozialaren legeak eritasun sexualen detekzioa aurririk eta errezetarik gabe aurre ikusten duela 26 urte baino gutxiago duten gazteentzat. Eusko Ikaskuntzak eta Baionako herriko etxeak Baiona hiriko sariak banatu dituzte berriki. Ohorezko saria Txomin Pellen idazle eta euskaltzainari eman diote, une unkigarria berriki zendu baita. Ikerketa sailean 24 liburu argitaratu ditu eta 192 ikerketa artikulu emanak ditu aldizkari ugaritan. Euskal Kultursaria Txomin Poveda Urruñarrak jaso du. Soziologoa, geografoa eta animatzaile soziokulturala, There Alternative tesian egindako lanari emandako saria. Azkenik bideo sorkuntza saria Loreak belaunetan lanarentzat izan da, lanartea elkartearentzat. 7 sortzaile gazteri hitza ematen zaie haien sorkuntza prozesua eta lanarekiko harreman aipatzeko, besteak beste, Dom Campistron irudigila heldudarra da protagonistetako bat. Euskal Herri osoa bizi eta sortzen dute gazte horiek eta lanartea euskaraz sortzen duten profesionalak laguntzeko sortu den elkartea da. Baiona, iparraldea eta Euskal Herriarekiko harremana izaten duten edozein saileko ikerkuntza eta sorkuntza lanak saritzen dira. 2000 urtetik egiten den errekonozimendua da. Olentzeroren Lagunak elkarteak Argentinara egindako bidaiarekin filmatutako transmisioa dokumentalaren estreinaldia egin berri dute Lapurdiko hiriburuan. Euskal kultura eta batek bat Olentzero bertan ezagutarazteko egindako bidaitik egindako lana da hau, eta hainbat herritara eramango dute. Besteak beste, Baionan eta Saran eskaini ostean, Azkainera iritsiko da urtarrilaren 14an eta hiriburura martxoaren 3an. Baionan kantuzek urtero legez, kantuz amaitu du urtea, eta guk kantuz hasi nahi dugu. Beraz, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus entzuleok, bihar arte!